aldeko hitzak. Bai. Gordinak nahiago. Gordinak. Vale. Aitaren etxea ez gu daukagu hor, aitaren sofa... Bueno, aitaren sofa ez da... Platokoa. Etorri nahi duzu gurekin telebista ikustera, guazen, Carmele Jai. Eta sofa honek balio digu telebista ikusteko bakarrik ez, denboran bideia txiki bat egiteko. Ai, ama. Atzera, normalean. Lehen da bizi. Bai, oraindik aurrera egitea ez dugu lortu. Ari gara, Exactamenteki 16 urte egin behar dugu azera. Ai, ama. Gogoratzen zara postdata. Telebista saio batzen. Eta orduan ja ari zinen orduan amaren eskuak zure lanari buruz hizketan eta jarriko dugu. Dago beste Hamabost zauri bere lehen liburua oraindik argitaratu berri daukala, bigarrena idazten buru belarri dabil orain, ordenagailuaren aurrean eserita, apartamenduko salatxoan. Gaur eguneko emakumeek esaten dugu, zelako garai txarrak pasatu zituzten gure amek, zelako egoera zaila, zelako eskubide gutxi, ez? Eta gero begiratzen duzu gaur eguneko emakumea eta esaten duzu, ez dakit ni emakume hau oso librea den, ez? Ikusten duzu emakume batzuk lanean, semeekin, seme-alabekin, esaten dut, hori da emakume libre bat, ez dakit, batzuk niretzat heroiak dira, Ze gazte. Ze gazte eta ze isiltasuna idazten ari zinela, ez da? Hori izaten da... Hori zan. Bai, lehen, orain bukatu da hori. Bukatu da. Baina, oraindik ere, etxeko salan idazten duzu adibidez, idazten duzunean? Nik Virginia Woolfek esaten zuen gela propioa behar dugula emakumeek idazteko. Nik gela propioa daukat, baina jende asko sartzen da gela propioa. Bai, ez nire gela daukat, bai. Lehen aipatu duzu lotxarena, eta telebistara etortzea bera ere, badela lako jauzi txiki bat. Aritu zinen lotxari, eta batez ere lotxa gainitzeko lako terapia moduko bati buruz edo, TED Talk formatu famatuan. Bai. Ikus ezagun zein den lotxa gainitzeko sekretu, hori? Denok ditugu gure limitazioak, ez da? Denok ditugu gure mugak. Nik nire bizitzan bat izan dut oso nabarmena, edo nahiko nabarmena, oso lotzatia izan naiz beti. Eta ondorioz beti kostatu zait gauza bat egitea. Jendeari begietara begiratzea. Entzuten nuen adibidez esaldi hori, ez da? Begiek beti esaten dute egia. Eta pentsatzen nuen, ni egi hori galtzen ari naiz. Eta gaur kontatu nahi dizuedana da nola entrenatu nahi zen. Nola entrenatu nahi zen jendeari begietara begiratzen. Nire entrenamendua gertatu da fikziozko munduetan. Nolabait lotxa galtzeko bide hortan eta entrenamendu bat egin duzuzu? Ez, hor zan bidea kontatzeko fikzioaren bitartez. Liburuetatik begietara, ez da? Liburu bat irakurtzea badela norbaiti begietara begiratzen egotea bezala. Hori da kontatzen nuena. Interesgarria. Wikipedian ez du jartzen aktore zarenik. Ai, ez, mesedez. Bakizeateako zuen. Carmele, bazenekien momentu honek iritsi gara zeukala. Zezuk idatzi bakarrik ez. Begietara begiratu. Gero zure fikzioa zuk zer horrek ere interpretatu duzu. Eta behin interpretatzen hasita non hobeto? Goenka. Mesedez. Txukanderano. Ondo, egunon. Kaixo, zerbait hartuko duzu? Kafetxo bat, mesedez. Carmele, Bai, itxoin, momentu bat. June. Ia, Joana. Joana, bai. Eta nolatan zu hemen? Gaztiz eruz joan kotxean eta atzeren alditxo bat hartzera geratu naiz. Beraz, egu berriak etxean pasatzera. Bai, gustura hartzen da etxeko epela. Aizu, duela zenbat urte izan zinen gure irakasle? Izango dira ez dakinik, 10 urte edo? 10 urte? Ni jarraitu dut zure pista, Baina, erraza da. Fama handia lortu duzu. Ez da inbesterako, neska. Nola ez? Gainera, duela gutxi Alemanian egon zinen, ez? Bai, Alemanera itzuli duten nire liburu bat, baita Arkaizkanoren beste bat, eta bio joan ginen, Mirena Gurrunea berekin batera. Hau astuta nuen, Hori ere egin duzu, Hori ere bai. Kasuan, bogaboako barra mitikoan jarrita Carmele. Oso natural, haizu. Bai. Oso Eta egin hor, natural. promo txiki bat eta ezkaraia jabetu ere egin, hori da. Gainera, personaia ere oso barneratua, ez da? Bai. Carmele dena egiten. Begietara begira. Eta bukatzeko topatu dugu, telebistako artxiboan barrena, zure beste konfesio txiki bat, kasu honetan musikala. Oso interesgarria hau ere, jarri. Rantxera gustatzen zaizkit eta oso hortero bada.
baina Mexikon ere egon nintzenean, eta, bueno, iruditzen zait kriston indarra daukatela, eta oso alaiak direla, ez? Eta, bueno, pixkate ez da holan hortik ez noa esaten rantxera gustatzen zaizkidala, baina, bueno, gustatzen zaizkid. Rantxera batek ez du inori kalterik egiten. Ez. Eta zuk aipatu zuen indarra hori eta badaukat. Azte gozatuak hartuko dituzun zuk, larumat gauetan, ete baten, ez da? Etengabe. Olako emanaldiak eta ikusten, ez da? Etengabe. Ba, segi gozatzen, gure lekura goaz, Carmelo.